horrek loen dezaten. Gerra guztiek, gatazka politikoaren gainetik, 11 istorio gordetzen dituzte bere barrenetan. Drama pertsonalak, isilpeko sufrimenduak, eta hoiei erreparatzea da gatazka humanizatzeko izan dezakegun tresna egokiena. Horixe egin du Adriano de Mata idazleak bere estreinako eleberrian. 37an Gerra Zibiletik ihesi, Erresuma Batura alde egindako ia 4.000 aurrek bizi izandakoa kontatuz. Itsasoa ikusten da hemen Getxoko gurutzaontzien terminal honetan berez inguratuta gaude. Askotan itsasoa eta abentura eskutik heldute dijoaztela iruditzen zaizu? Iruditzen zait baietz. Gure historiari begiratzen badiogu adibidez Elkanoren mundu bira hori bere garaian abentura itzela izan zen. Eta gerora ere hemengo baleazaleen eta bakaia-ozaleen abenturak ternua inguruan. Nik uste Bizkaian, Euskal Herrian, baina batez ere Bizkaian, itsasoa eta abentura eskutik joan dira betidanik. Itsasoarekin lotura dauka saiora ekarri duzun gonbidatua, baina batez ere literaturarekin. Hala da gurekin dugu Edorta Jimenez gaurkoan, eta bera mundakakoa izan da, itsasoa ere bertan dauka. Itsasoarekin lotutako gauza asko idatzi ditu Edortak, eta gure novela honetako protagonista ere itsasoarekin oso zerikusi handia duenez, bera ekartza erabaki dugu azkenean. Horretaz guztiaren aurretik gaztaroan batxilergoa ikasi zenuen eta atzerrira joan zinen. Horixe da, baina kasu honetan Europako barnealdera ni Alemaniara joan nintzenean, 17 urterekin, eta joan nintzen interes handia nuelako hizkuntzak ikasteko, kasu hartan alemana ikasi nuen, gero han nengoenean erabaki nuen hizkuntzekin harremanetan jarraitu nahi nuenez, itzulpengintza eta interpretazioa ikasi nahi nuela. Eta Gasteizera etorri zinen hori ikastera? Horixe Eta Gasteizen nengoenean ere aprobetxatu nuen Erasmus bidaia hori, Erasmus ikasturtea, Alemaniara itzultzeko, alemana hobetzeko, hala izan da Eta esan daiteke 11 hizkuntza hitz egiten dituzula? Hitz egin, nik esango nuke lehenengo 8 hitz egiten ditu dela, gero hortik gora jarretu dut ikasten, baina interesagatik bakarrik ez naiz. 8. gora ez naiz hitz egiteko gai. Azken urteotan Montrealen bizi zara eta han postaria zara lanbidez. Zeuri ere gutunak idaztea gustatzen alzaizu? Idaztea baino jasotzea gustatzen zait, baina saiatzen naiz. Gutunak baino postalak idazten ditut batez ere. Gutunak idazten dituen 17 urterekin Alemanian nengoenean, telefonorik ez, internetik ez, ordenagailurik ere ez neukan, orduan gutunak idazten dituen, eta gustura nengoen, baina ni badakite gutunak eta gaur egun postalak jasotzea jendeak gustuko duela, horregatik saiatzen naiz ahal bezain bat idazten. Malko arten pentsetan hasi zara, errurik txikerrena daukienek ordaindu behar dabela gitxiengoaren botere gura. Abenturazalea zarelako aukeratu duzu Habana ontziarena bezalako abentura baten kontaketa? Abentura naizelako, alde batetik ni 17 urte ditudanetik ibili naiz etxetik kanpo, lehenengo Alemanian ikasten, gero Galesen lanean, baina baita ere interes handia dudalako 36ko gerra horretan. Adibidez, iruditzen zait ez digutela sekulan historia behar bezala kontatu, gure etxean ere historio asko egongo dira inoiz ezagutu gabeak. Eta adibidez, Aititeren kasuan, Aitonaren kasuan, Gaztela ingurutik etorri zen, Bermeora, gaztetan, euskaraz ikasi arren, euskaraz ikasi zuen eta gero Bermeon arrantzaleekin eta herriko jendearekin euskaraz egiten zuenez, gero gerra garaian zigortu egin zuten eta horregatik ez zion gure amari euskara transmititu. Eta horregatik ni Euskal Herrian jaio arren eskolan ikasi dut euskara. Eta Habana ontziaren bidaia hau gertutik ezaguna zenuen? Gertutik ere ez, nik egia esan behar baldin badizut kasualitatez izan nuen Habanaren berri.
Ni Bergarako eskolan ibili nintzen garaian proposatu ziguten historiorik ote geneukan lan luze bat egiteko. Eta ni hasi nintzen gerrari buruz idazten, hasieran ipuintxo bat besterik ezen, labur-laburra. Gero pentsatu nuen, hasiko naiz interneten ikertzen zer topatzen dudan. Eta topatu nuen, Santurtzitik itsasontzi bat atera zera Ingalaterrara. Ingalaterrara bakarra joan zen, beste asko joan ziren Frantziara, Belgikara, Sobietar Batasunera, baina Ingalaterrara bakarra. Eta ez dakit zergatik horrek harrapatu egin ninduen, eta horri buruz ikertzen hasi nintzen, eta horregatik hasi nintzen, eta horregatik azkenean novela horri buruzkoa. Habana ontziari buruz hitz egiten dugunean, gehienok irudi lauso bat daukagu nolakoa zen? Umeen ikuspuntutik ikusita itzela, eta gero bere 800 lagunentzako lekua zeukan besterik ez, esan dezagun besterik ez kakotx artean, eta hala ere 4.000 ume hor sartu zituzten danak batera, hasieran 2.000 umek bakarrik joan behar zuten, eta azkenean Ingalaterrako gobernuak horren doblea onartu, eta 4.000 joan ziren, eta guztia batera joanaldi bakarrean, itsaso sakarrarekin komeriak, etxaiekin ere komeriak, baina iritsi ziren azkenean ere. Nola antolatu zuten bidaia? Eusko Jaurlaritzaren esku egon zen ebakuazio hori eta beste guztiak egitea, Bizkaitik behintzat eta Gipuzkoatik ere irten zen baten bat, eta gero ere Britania handiko gobernuak ez zuen baimenik eman dirua ebakuazioetara bideratzeko, orduan diru guztia norbanakoen eta gobernuz kanpoko erakundeen eta sindikatuen poltsikoetatik atera zen, eta gero Ingalaterrako sendagiak etorri ziren Bizkaira, batez ere Bilbora, hemengo egoeraren berri emateko eta mesedesume gehiago ebakuatzeko baimena emateko, eta gero eragin handia izan zuten Durangoko eta batez ere Gernikako bonbardaketek. Horren ondoren Eusko Jaurlaritzak ikusi zuen gerra gero eta gertuago zegoela Bilbotik, garai hartan Bizkaiko Euskadiko zeta hiriburutik, eta bonbardaketa horien ondoren hasi zen ebakuazioak askartzen, eta hemengo gobernuaren laguntzaz, baina Britania handikoari begira baldin bagaude norbanakoen laguntzaz. Pirmin da eleberri honetako pertsonaia nagusia, bere anaia eta arrebarekin batera, eta pertsonaiak fikziozkoak izan da ere oso benetakoak dira. Bai, adibidez, novelako protagonista Pirmin Kortadi da, Pirmin Eusebio eta Aurea Kortadi, baina benetako Pirmin Kortadirik esen existitu bizitza errealean, baina adibidez existitu zen Pirmin Alda Badetreku, luze egia zuena zabizena Pirmin Treku esaten zioten Ingalaterran, zaraustarra zen, eta adibidez egon zen Eleuterio Kortadi edo Eduardo Kortadi edo Auskalo. Orduan benetako izen abizenak ez dira, baina nik benetako testigantzetan eta benetako neska mutikoengan oinarritu nahi izan dut novela hori. Liburuan igartzen da oso momentu tragikoa behar zuela izan, eta haietako ume askok ez zituztela gehiago gurasoak ikusiko adibidez. Hori da, agur esateko une hori oso barruan hiltzatuta geratu zitzaien neska mutiko guztiei. Adibidez, nik orain dokumentazio lanetan ibili nintzen garaian, bai Ingalaterran eta bai Euskal Herrian, garaiko umeekin hitz egitean, denek gogoratzen zuten une hori. Amari eta aitari, baina batez ere amari agur esateko une hori. Amaren malkoak eta amaren besarkada eta aitaren aurpegia. Eta horren beste urteren ondoren, 80 urtetik gora joanak ziren arren, une hori gogoratzen zuten. Ume guztiak eta askok, nahiz eta ni ez ezaguna izan negarrez hasten ziren nire aurrean. Eta horrek asko markatu ninduen, oso une hunkigarra izan zen niretzat. Hauxe da nire gomendioa, Las cruzadas vistas por los árabes, Amin Malufena. Klasiko bat da, dakit, ez da liburu berria, inondik inora bez, 83koa da, beraz baditu urte batzuk. Baina hala ere, nire ustez, oraindik ere badaude motibo batzuk, asko, esango nuke, irakurtzeko. Batetik, historiaren ikuspegi ezberdina da. Ez dago ez gaiztorik, ez onik. Denak dira erdi gaizto, erdi onak. Oso berekoiak danak, egia esan da. Baina kontatzen digu historia hori, Gurutzaden historia,
arabiarren ikuspuntutik. Beraz, Europan segurazki mendebaldean ez gaude ohituta ikuspuntu hori ikusten entzuten. Eta lehenengo herrialdeetatik ikusten duzu nolako zuntzipena, nolako borroka latza, nolako odol gozea eraman zuten Europarrok ekialdera. Eta bestalde oso ondo dago kontatuta, eleberri bat dirudi. Oso pertsonaia guztiak ondo garatuta, ikusten da bakoitzaren ambizioak, nahiak, eta gero sorpresa asko dauzka liburuak, esaterako nola aliantzak egiten zituzten kristauen eta musulmanen artean beste musulman edo kristau batzuen kontra aritzeko. Eta ja azken puntua esango nuke oso liburu egokia dela gaur egungo era ere ulertzeko. Bai, nolako lotura falta dagoen ekialde musulmanaren eta mendebalde kristauaren artean. Adituek diote, hain zuzen ere, garai horretan, hasi zela gatazka hori munduen artean. Orduan, klasiko bada, askok ezagutuko duzue, baina ez baduzu irakurri, benetan, merezi du. Bidai honetako umeak joan zirelako Ingalaterrako Southamptonera eta handik Galesera, eta handa memoria jasota dagoen lekua, ez da? Bai, batez ere ni harritu egin ninduen kontua zer izan zen. Euskal Herrian baino gehiago Ingalaterran dagoela dokumentazioa bilduta. Southamptongo unibertsitateak eta baita ere Oxfordeko unibertsitateak lan izugarri egin dute, ume esaten diete, niños esaten diete, han ingeles ez hitz egin arren, jende horren guztiaren testigantzak biltzeko lan izugarri egin dute, eta han unibertsitateko artxibategietan garaiko dokumentuak eta garaiko argazkiak eta dokumentu ikusentzunezko dokumentu asko dago, hemen baina askoz gehiago bai. Eta haietako askorekin hitz egiteko aukera eduki duzu? Bai, batez ere Ingalaterran, baina gero Bilbon eta Donostia inguruan ere bai. Ara iristean saiatu nintzen haiekin harremanetan jartzen, askotan esen erraza izan, idatzi egin behar nien, noski jende zaharra zen, askotan etxean telefonorik ez, eta erantzun egin zidaten idatziz, unibertsitateko ikerlarien bidez lortu nuen haiekin harremanetan jartzea. Eta etxean hartu ninduten, horrek ere harritu egin ninduen, ni guztiz ez ezagunan nintzen hori etxean hartzea, adineko gizon emakumeak, geura bakarrik. Eta lortu alzuten euskara mantentzea? Hori kontu bitxia da, euskara batek ere zuen mantendu, baina gaztelania ere guztiek ez, batek erabat ahaztuta zeukan gaztelania. Beste askok bizitza guztian zehar mantendu zuten, beste batzuek ahaztu eta gero berrikasi eta ingeles kutsu horrekin hitz egiten zuten gazteleraz, baina euskararen kasuan esan egiten zidaten, adibidez Pepita, ezagutu nuen lehenengoa, Pepita berangoko neskatxa. Txikitan euskaraz besterik ezekien eta ingero Ingalaterran ahaztu, gaztelania ikasi eta azkenerako heldu aroan gaztelania besterik ezekien. Eleberrian batuaz gain euskalkien erabilera ere nabari da eta garaiko hiztegiarena ere bai nola egin duzu hori dena antolatzeko? Nik argi nuen ahalik eta sinesgarriena izateko garaiko euskara erabili behar nuela. Garai hartan ez zegoen euskara baturik, askoz beranduago iritsi zen. Eta adibidez badago pasarteren bat liburuan Pirmin, Eusebio eta Aurea nafarrak izanik, gero Bizkaiko umeekin ez zuten elkarru lertzen, orduan batzuk agertzen dira gipuzkeraz hitz egiten, beste batzuk bizkaieraz, mendebaldok euskaran, beste batzuk Nafarroa inguruko hitzekin eta kutsuarekin. Eta hitzekin ere arazo izan nuen, nik ibili nintzen, nik ikertu egin nuen garaiko egunkarietan, batez ere eguna zen EAJaren egunkari hori zen ale gehien argitaratu zuena eta gaur egunera arte iritsi zaizkigunak. Orduan horretan oinarritu eta hor bazegoen bizkaiera, gipuzkera, batu moduko bat edo estandar moduko bat, noski garai hartan Sabina Aranaren euskara oso presente zegoen. Orduan trena esan ordez bultzia esaten zuten, egunkaria esan ordez izparringia esaten zuten, eta adibidez Bilbao, Santurtze, Baiona, Hendaia Y-koz idazten zuten, eta hori nahi nuen garaiko euskara erabili eta garaiko hitzak erabili sinesgarriago egiteko. Garaiko hitz horien artean ritxi da adibide bat.
Zeri deitzen zioten horrela? Ez dakat argi Ritxi nire ustez gaztelania asko hitza zen, noski Bilbon garai hartan itsasontzira sartzeko une horretan hasi ziren Bilbon elikagai falta igartzen, orduan hango elikagai oparotasuna ikustean, ume guztia joan ziren korrika ale zuten guztia hartzera, ez? Eta ostia zenbat Ritxi hori agertzen da ume baten ahotan, ez da liluratuta zeuden hainbeste janari ikustean, eta Ritxi ogitartekoari esaten zioten. Bai. San Roketarako etxean egongo zirela esan zitzaien, baina askorentzat etzan horrelakorik izan. Nik hartu nuen San Roke eredu moduan, Pirmin Eusebio eta Aurea nahi arrebak lekun berrikoak izan arren, familia amatxi adibidez debakoa zen. Orduan, debak kasualitatez aukeratu nuen, 3 hilabete zirenez, ezin zieten ume txikiei esan, 3 hilabeteren buruan itzuliko zarete, esan egin bider zieten, San Migueletarako edo Madalenatarako edo, kasu honetan, San Roketarako etorriko zarete, itzuli eginien zarete eta debako amatxirenera joanen gara urtero moduan, jaiak ospatzera, eta zein ziren debako jaiak, San Rokeak, horregaitik aukeratu nuen azkenean San Rokeak. Eta bai, itzuli egingo zarete, baina zer gertatu zen, mundu guztia osoikan buruan, San Roke, 3 hilabeteren buruan, gerra amaitu egingo zara, baina zergatik, gerra irabazteko asmoa edo behintzat ideia bazuten buruan. Pentsatzen zuten Frankorenak egingo zuela, Republika gaienduko zela, eta azkenean kanpoan zeuden garaian, kanpoan zeuden bitartean, gauzak okertu egin ziren, Bilbo frankisten esku erori zen, eta hori ere, ume guztiek, nahiz eta 80 urte izan arren, oso presente zeukan. Kanpamentuan zeuden, Ingalaterran, eta oso presente zuten oraindik ere Bilbo frankozaleen esku erori zen egun hori, ezekitelako zer gertatuko zen. 3 hilabete betetzeko tar ziren, San Rokeak bertan zirenia, itzule egin behar ziren, baina Bilbo galduta zegoen, Bilborekin batera Euskadi guztia galduta zegoen. Orduan zer gertatuko zen beraiekin ezekiten. Itzuli ezin ziren itzuli, baina Ingalaterran geratu betiko. Orduan komeriak, problemak Bilbo erortzen hasi ziren. Orain nago James Baldwinekin, eta nik uste dut oso idazle afroamerikar bat da, eta nobelagilea eta saiakera ere egin zituen, eta gustatzen zait ze argitasuna ematen dio, testuei, eta komendatuko dizu. Liburu filosofikoa ez da filosofia liburu bat, baizik eta novela filosofiko bat. Eta da Thomas Mannen Mendi Magikoa, La Montaña Mágica, gaztelaniaz irakurri nuen. Eta hori oso liburu interesgarria, horrek ere impresio handia egin zidan. Hori da, pixkat novela da, Bildungsroman esaten dena, edo la formazio novela bat, edo gazte baten heziketaren novela bat. Baina bada gaixotasunaren da heriotzaren inguruko novela bat ere, denborari buruzko ere, eta hor gai filosofiko asko daude. Eta batez ere dago bi pertsonai arteko lehia dialektiko bat. Settembrini izeneko bat eta Nafta izeneko bat. Settembrini da, esan dezagun, ilustrazioaren oinordekoa edo hori. Eta Nafta gehiago da iraultzaileagoa, edo marxismotik edo anarkismotik edo danduena, eta Nietzscheren eraginare badaukana. Eta orduan, bien arteko elkarrizketak eta lehia dialektikak oso interesgarria dira. Eta pixka jokatzen dute bi polo arketipiko balira bezala, ezta. Bada monista, bestea dualista, eta bada giza eskubideen alde, bestea ez, eta bat klasizismoaren alde dago, besteri burgezkeria iruditzen zaio, eta orduan joko hori oso interesgarria iruditzen zaio. Jokin Muñozen bizialo, 5 narrazio ditu 2004an Euskadi saria irabazi zuen liburuak. Jokinek hitzegin egiten du liburu honetan ere, maisuki adierazten du, agerian jartzen ditu errealitateak, eta agerian jartzen ditu mamitik, azalaz haragoko lanketa egiten du Jokinek, eta hori oso garrantzitsua da. Umeak betazalak zabalduxe dauzka. Egunak daramatza begietako negar jarioa arindu ezinean.
eztul eta eztul hasi zen garaitik edo. Edorta Jimenez gonbidatu duzu saiora lehen esan duzun bezala Adriano. Ezinbestekoa izan da bere laguntzan liburua idaztean? Bai, hasieran Edortak lagundu zidan nobelarekin, lehenengo atalarekin horri ibili ginen harremanetan Bergarako idazle eskolako garaian. Bergarako azken proiektu moduan aurkeztu nuen nobelaren hasiera, eta Edortak lagundu zidan. Bai, nik gaia ezagutzen nuen gure ama ere Habanan izan zelako, eta liburuan kontatzen den moduan gerrauntzi fascista hori nola agertzen zaien, eta hori amak ere bizi izan zuen, eta horregaitik hasieran ikusten nuen interesgarria, baina arazo korapilo asko zeuden Adrianok egin nahi zuena egiteko. Eta elkarrizketa asko izan genituen, eta lehen aipatu dituenak, euskalkien erabilera, orduko eguna begiratzea, kapitainaren egunekoa zelan idatzi eta hainbat. Orain liburu irakurrita oker nengoen gauza batzuetan. Nik uste nuen bidaiaren kontaera luzegia zela, eta orain ezetz uste dut. 9 urteren buruan liburu hartuta. Eta zergatik aldatu duzu iritziz? Liburua biribildu egin duelako, Adrianok. Eta orduan nik luzera infinitua igartzen nion, edo iragartzen nion liburuari. Eta elipseak oso ondo erabilita daude, behar diren momentuan, jakindu beti esaten dana badagoela low point bat, puntu berakada bat narrazioan, eta berak hori ez dut esango azkena, baina ondo konpondu du, perminen bidez, eta azkenean dagoen elipsia itzulerarena eta guzti hori ere lagungarria da. Eta horregatik aldatu dut, nik gogoz hartu nuen, baina egia esan luze ikusten nuen egia. Gaur egunean ere 500 orrialde ez dira euskeria. Ez dut erain erraz izan idaztea, ez dut erraz izan haiek idatzi dutena kontutan hartu izana, ez dute hain erraz izan haien arteko kateak osatzea, ez dute hain erraz izan prestigiora sartzen naiz eta gauza kalitatezkoak idatzi. Emakume idazleak ahaztuak izan dira historian zehar. Horretan ez dago zalantzarik, baina zergatik, nola, noiz, noraino? Erantzunen bila ibiliko gara Artefaktuan, gaur Irati Jimenezekin hasita. Literatura beste arlo asko bezala, baina behar bada bereziki, horretan ados nago Isabela jenderekin, mutilen klub bat izan da. Eta gizonezkoen klub bat izan da. Eta kompetentzia gehiago dago klub horretan, idazle gehiago baldin badaude. Eta orduan genero oso bat baztertu baldin badaiteke, klub hori asko eskuragarriagoa da gizonentzat. Emakumeok egiten dugun literatura normalean konsideratzen da gutxienez emakumeentzako literatura. Horrek zer esan nahi duen inork ez daki. Gutxiespen bezala esaten da naiz eta emakumeentzat idaztea ez den publiko gutxigarri batentzat idaztea. Hala baliz. Esan nahi baduzue literatura egiten duguna emakumeena dena, emakumeentzako dela, femeninoa dela, hori ez da inolaz ere iraingarria. Ez da justoa, ez du zerikusirik egiten dugun literaturarekin, ez dago testuan oinarritua, baina ez da gauza iraingarri bat. Etortzen zaizkit burura emakume asko euskal literaturan zalantzarik gabe ez direnak tratatuak eta konsideratuak izan egin duten literaturagatik, baizik eta sokoratuak eta baztertuak beste esplikaziorik ez daukat emakumeak izan direlako. Batez ere emakumea. Bat oskit burura Amaia Lasabat, orain hobeto konsideratua, baina behar bada ez orain diberen mailan. Eta etortzen zaigu gogora Laura Mintegi bat, ez konsideratua idazle bezala eta prestigiatua zegokion neurrian. Akordatzen naiz Arantxa Iturberekin, baitere Jasone Osororekin, esate baterako. Emakumeentzat kapitain bat literatura honetan, eta ez denak konsideratua izan berriz ere, bere literaturagatik. Eta akordatzen naiz jakina,
nire belaunaldikideekin eta neronekin. Naiz eta emakume guzti hauek euskal literaturan zuen aspalditik, 80 hamarkatik ari naiz, hala ere, lehen emakumeak bagina bezala tratatuak izan ginen. Hori egiten duelako patriarkatuak, horreko guztiekin kate begi hautsiz. Horrela isolatuago gaude eta ahulagoa gara. Eta tratatuak izan ginen baita ere modu gaitzesgarri batean, ez? Literatura azaleko bat egiten genuela, arina, ez da egia. Ni oso harro nago Katix Agirren belaunaldikide izateaz adibidez, ez? Eta amek ez dute bezalako eleberri bikain baten eta nazioarteko arrakasta izaten ari den eleberri bikain baten autorea den persona bat zegoen adibidez literatura horretan. Eta esaten zen pasalkeriak zirela, eta gaitzesgarri bat, horrela izan gara tratatuak emakumeak euskal literaturan. Eta pentsatu nahi dut ez garela horrela tratatuak izango betiko, baina hori horrela ez izateko esan egin behar dira gauza hau. Erraza egin zaizu Edortarekin lan egitea edo jarraitzea bere aholkuak edo bera esandakoa? Hasieran berak aldaketak proposatzen zizkidanean edo gomendioak eta enuen argi ikusten, nik denbora bere esaten nuen pentsatzeko eta denbora baten buruan pentsatzen nuen, arrazoi dauka, kasu egingo diot eta baina gero bai Edortak esan duen moduan nik infinitua ikusten nuen liburu hau, hainbeste dokumentazio eskuartean izan da, enuen ikusten nola eman ahal nuen amaitutzat, ezta. Orduan uneren batean dokumentazioa ahaztu egin behar izan nuen. Nik uste dut, berez harin amaitu nuela idazten, 3 urteren buruan agian amaitu nuen idazten, noski Edortak hasieratik ohartarazi zidan dokumental kutsu hori edo kronika kutsu hori kentzen saiatu behar duzu, ezta? Eta hori izan da igual bere gomendiorik baliotsuena. Nobelatzen hasi, berez emozioa sartu eta kronika kutsu hori bezain bat kendu. Bai, nire ustez bikain geratu da liburua eta irudiak ere oso argigarriak dira, hor ikusten da nahikoa dokumentazio lana irakurle harritu egingo da argazkiak ikustean, beraz horrek egiten du, eta gainera Adrianok hangoa ezagutzen du, hemengoa, eta berak esan duen moduan, munduan ibilia, eta liburua hemen dago. Edorta, zein balio literarioa dauka liburu honek zure ustez? Handia. Badaukaz, hor beti izan den historia hori edo historia hori umeena nobelatu eginda. Castresanak egin zuen beste bat gaztelaniaz, El otro árbol de Gernika, eta ez dut uste honelakorik daukagunik eta unkigarria da liburua. Oso pasarte gogorrak dagoz eta unkigarria da. Eta literaturaren helburuetako bat emozioak zorraraztea da, eta honek nik uste du momentu batzuetan oso emozio onak sortzen dituela. Zein pasartekin gozatu duzu gehien? Nik ez dakit, esango nuke gogorrena egin zaidana lehen mikrofonoz kanpo hitz egin duguna, Fermin Bilbon. Horre gogora ekarri dit Gerraondoko giroa eta Quintanaren Ukronia ipuina, ezta? Eta ze giro zen ura, ezta, zegoen ezer. Eta hor ikusten da, merkatura joan beharra eta guzti hori. Eta hori oso ondo, nire ustez guztoz ondo eginda dago, ze horrek altzatzen du berriro novela, eta esango nuke azkenengo ataleko parentesi handi hori nola egin duen, hori ere gustatu zait eta esango nuke, baina ez dut amaiera iragarri nahi, Ferminen erabakia Bigarren Mundu Gerrari buruz. Baina badago liburu honetan gako importante bat. Beti izan zaigu diaspora eta euskalduna kanpoan euskaldunen seme alabak. Eta zer, lehentzuk esan dozuna. Eta euskaraztu zuten. Eta gaztelaniaztu zuten, inglesa ikasi zuten, Bigarren Mundu Gerra etorri zen, zer egin zuten Bigarren Mundu Gerran, eta zerk egiten gaitu herri bateko edo besteko, behar bada gerra batek. Eta hor, honetan, uste dut, baliorik handiena dokumental legez hori da. Ferminen erabakia, ez dut esango zein den.
Jon Anduezak idatzitako liburua da, eta historia honetan protagonistak bi nerabe dira, Nekane eta Magali Bengoa. Historioa Izaskun Ugarterekin hasiko da, hau da, Diputazioko psikologo batekin. Bergarako institutura joango da handauden neska mutil batzuen artean gertatutako istilu bat argitzera. Institutu horretako mutil batek 15 egun daramatza ospitalean, eta horren erruduna Magali, Nekaneren aizpabikia omen da. Ikasle horren familiak salaketa jarri du epaitegian eta ertzainetxean, eta gertatutakoa argitzeko asmoz, Izaskunek orduak emango ditu Nekanerekin hizketan. Zoriontasuna, amorrua, mendekurako gogoak, horiek denak liburuan agertuko diren sentimenduak dira. Nire ustez liburu hau oso ona eta interesgarria da, irakurtzen hasten zarenean utzi ezin duzun liburuetakoa. Baina gertatutakoa xehetasunez jakin nahi baduzue, irakurtzera gonbidatzen zaituzte. Magali ez dago bakarrik. Ze sentimendu gailendu zaizu liburua idazten zenuen bitartean eta amaitzean? Idazten nuen bitartean, esan dudan bezala nahi pentsatzen nuen ez nuela sekula amaituko, hainbeste gauza zaituen kontatzeko, ez da? Baina batez ere, nik ametxe egiten nuen, nik pertsonaia horiek buruan nituen denbora guztian. Sarritan esaten dugu, idazleak erotu egiten direla asmatutako pertsonaia horien erruz, baina kasu honetan, asmatuak izenak, baina bene-benetakoak izan ziren, orduan, nik umeak bertatik bertara ikustean, hori dena buru barruan sentitzen nuen idazteko garaian, eta angustia handiz, eta nik esango txarto... Eta amaieran? Eta amaieran, hori da, katarsis hori da azkenean importantea. Barne bakia handia, azkenean amaiera topatzea lortu dudalako, eta berez amaiera hori gehiena egiazko testigantzetan oinarrituta dago, noski nik amaiera bat edo beste bat aukeratu behar nuen entzundako guzti horien artean, ez da? Eta azkenean, nengoen ziur behartu egia ote zen amaiera hori, oso pozik nago azken esena horrekin nik uste Pirminen bilakaera osoa eta ibilbide osoa borobiltzen duela, orduan gustura geratu naiz. Gaztetxoentzako eleberria kaleratu du Amaia Telleriak Alberdarniaren eskutik, irudimenezko mundu paralelo batean gauzatzen dena. Liburuko ilustrazioak Laida Ruiz irudigileak landu ditu. Karonte eta Biokliken ostean, Malthusen ezinegona aurkeztu du Asel Luzarragak, horrela, ziklo distopiko bat itxiz. 23. mendean kokatzen da Elkarretxeak kaleratutako kontakizuna. Joanes López zeraingoaren bizitzako goraberak ikertu eta beste asmatutako pasarte batzuk gehituz sortu du Patri Urkizuk bere azken artefaktua. 1530ko inkisizioak errezuen protagonista. Zein da literaturaren helburua? Nire ustez, helburu nagusi eta garrantzizkoena gozaraztea. Zeregin asko ditugu gure egunerokoan, orduan irakurtzen ari garen bitartean, gozatu egin behar dugu, unea baliatu eta ondo pasatu. Eta gero nire kasu partikularrean badago beste helburu bat, ikastea, bai historia ikastea, inoiz kontatu ez diguten horretaz gehiago jakitea, eta hizkuntzak ikastea. Orduan horregatik iruditzen zait literaturaren bi helburu nagusiak direla gozatzea, gozaraztea eta ikastea.